posizio guain uste oso posizio komodu hartzen nahi dela, oengo reforma laboral honekin gaina aidia ziten oso neurri drastiko hartzen nahi dira, enpresa guztietan, eta ikusten nahi da, jendia ergeo eta egoera gogorron daola, ikusten dira lehenko salario zienak eta gaurko nien dabezen amai ginetan, ez dira zela, ez da aurreatzen, da lana berriz nahi debeitia, jende gutxi jokin, salario gutxi jokin. 240 langile daude hemen, lan erregulaziorako plana egin dute 60 kaleratzeko, eta gelditzen direnei soldata 125 jaitsi eta urtean 45 ordu gehiago lan egitea eskatzen diete. 2008tik ez dute soldata igoerarik izan korruga dozen. 3 hilabete luze dira greban. Utzikeria leporatzen diote jabeari Badajoseko Alfonso Gallardo taldeko buruari. Diru laguntza batzuk jaso zituen hemen, instituzioetatik 5 milioi euro. Beak mai gainin jarretako biderarteasun plan bat hori, beak ere ez du betetzen, orduan guk ezin deu sinistu. Benetan proiektua daukenik da apostu iteunik, azpeitiko plantatik. Ezin deu mai gainin dauzkoen neurri horiek negoziatzea sartu, espaldin benetako proiektu bat mai gainin jartzen. Galdakaoko Formikan egoera okerragoa da. Hemen ia denek izango dute kaleratze espedientea. 204 langiletik 180 kalean geratuko dira urriaren 10ean epaileak txostenari baiezkoa ematen badio. Langile gehienak urte asko daramatzate fabrika honetan. Han aprovechado salir en prensa la reforma de febrero para anunciarnos el despido y el cierre de la producción en esta planta. Reforma honekin oso ateratzen gara oso merke, eta orain egin nahi duten, beraiek nahi dutena. Enpresa Zelanda Berriko multinazional batena da. Estatuan 2 planta ditu, hau eta Valentziakoa. Langilek diote Valentziako kosteetara egokitzeko prest daudela, baina ez dute erantzunik izan. Azkenean, Valentziaren alde egin du enpresak eta Galdakaokoa kolokan dago.